Matrizek eta determinanteak. Gaurkoan ariketa bat egingo dugu, matrize baten alderantzizko matrizeren kalkulua, en zuzen ere. Problema hau, ariketa hau, selektibitatekoa da, 2017ko uztailean sartutakoa. Kalkulatu ixaren zer baliotarako, bat edo bat baino gehiago, egon leke, onartzen duen alderantzizko matrizea matrize honek. Existitzen baldin bada, aurkitu haren alderantzizkoa x minus iru denean. Bueno, lehenengo galdera da, isaren balio kalkulatzea A matrizeak alderantzizko izateko. Dakigun moduan, A matrize karratu batek alderantzizkoa du, baldin eta bakarrik soilik bere determinantia desberdin zero bada. Bestera batera esan da, A matrizen kasunetan A matrizea irugarren ordenekoa denez, alderantzizko matrize izan desan, A matrizearen eina iru izan behar da, hau da, iru errenkadak, baita iru zutabeak ere, linealki askeak izan behar dira, nahi eta ez. Alderantzizko matrizea izan desan. Orduan hartzen dugu matrizearen determinantea, A matrizearen determinantea, x-p, garatzen dugu, sarruzen erregelaren bidez, eta lortzen dugu minus isa berbi gehi boz polinomio bat. Aztertuko dugu, ze baliatorak odan, 0 haren determinantea. Haren determinantea 0 da, minus isa berbi gehi boz berdin 0, hau da, isa plus erroboz edo minus erroboz denean. Beraz, oto, norioz, ez? Isa plus edo minus erroboz denean, A matrizeak ez du alderantzizkorik izango, beste kasu guztietan ordez, isa desberdin erroboz eta desberdin minus erroboz, beste dozen balio erreal denean, A matrizeak, aber minus bat alderantzizko matrizea izango du. Horein kalkulu egingo dugu, isa berdin minus iru denean. Isa minus iru denean, nola, minus iru estan erroboz, estan minus erroboz da ere, badakigu A matrizeak, ontsin ikustu moduan, alderantzizko izango duela. Ba, A matrizen determinantea kalkulatuko dugu, lehenengo pausua, dakizu moduan. Kaso honetan, bueno, garatu dezakezu berri zarru zen bidez, baina lehendik bagageukan eginda isaren menpeko garapena, ba, nahikoa dugu, isaren lekuen minus iru ordezkatzea. Minus iru ordezkatuz, minus minus iru berbi, minus bederatzi, gehi boz, berdin minus lau. A matrizera alderantzizko matrizea, gogoratu, ze formula erabiltzen dugun, adjunten bitartez, A matrizera alderantzizko matrizea, basatiaren determinantea, pider A matrizera adjuntuaren iraulia. Kaso honetan, basati minus lau da determinantea, minus la ordena pider matrizea adjuntua, letrekin adierazte dugun momentu honetan, kalkuluak inbertitugu, hau da elementu bakoitzaren, matrizera elementu bakoitzaren adjuntua, kalkulatu behar dugu, bederatzea juntu hain zuzen ere, eta gero matrizea junturen iraulea egin behar da. Hasiko gara kalkulorekin, A matrizea idatziko dugu hemen, eta hemen dugu zue matrizea juntua, baina gogoratuko nola kalkulatzen diren juntua, hemengo elementu bakoitzaren juntua. Hasiko gara bat, lehenengo arrenkadako eta lehenengo zutabeko elementu honen juntua. Zer egingo du? Ezabatu bere errenkada eta zutabea eta elementu bera ere, orduan gelditzen den azpimatrize honen determinantea 0 minus bat, minus bat 0, 0 minus bat, minus bat 0, izango da lehenengo elementu horren adjuntua, eta plus ikurra dagokio gogoratu, lehenengo errenkada, lehenengo zutabea, batu, bat, gehi bat, bi, errenkada gehi zutabea bikoitea denean plus dagokio. Edo bestera baten esan da, plusetik hasita, gero, salto bakoitzen horizontalen eta vertikalen ikurra aldatu ingo dugu plus, minus, plus, minus, plus, minus, eta horrela jarraian beste guztiak ere. Bigarren, lehenengo errenkadako eta bigarren zutabeko elementoren adjuntua, bere errenkada eta zutabea ezabatuz, minus iru, minus bat, minus seiz, zero, determinante edo minorra, baina minus ikurra aurrekaldean, ikurra aldatu behar zaio. Jarraituko dugu, urrengo elementua, azkenengoa lehenengo errenkadakoa, eliminatzen dugu, ezabatzen dugu errenkada eta zutabea, eta minus 0, 0, minus 0, minus 0, minus bat. Kokatzen dugu bere lekuan, eta horrein bigarren errenkada hasiko gara. Bigarren errenkadako eta lehenengo zutabeko elementuaren adjuntua, bat minus 0, minus 0, 0, ikurrez aldatuta. Jarraituko dugu,
elementu honen adjuntua, bat minus iru, minus eiz zero, arrenka eta zutabea, ezabatu ondoren. Hau, xer, izango litzateke, plus ikurra horrien, beraz ikurra ez aldatu behar, urrengo elementuaren adjuntua, hor txenduzue, hau, xer, hor dagoena, azkenengo arrenkadak naziko gara, elementu honen adjuntua, justo da, determinante hau, duen ikurrarekin ikurra aldatu gabe, urrengoa, bat minus iru, minus iru bat, bat minus iru, minus iru bat, baina ikurra aldatuta, minus aurrean, eta azkenik azkenengo elementuaren adjuntua. Kalkuloak eginez, garatzen ditugu bigarren ordeneko determinante guzti hauek, eta hauxe lortzen dugu. Matrize adjuntua, hau da matrize adjuntua, baina gero irauli behar da. Beraz, azkeneko pausuan, lehenengo arrenkada, lehenengo zutabe moduan, jarri, bigarren arrenkada bigarren zutabe eta hirugarren arrenkada hirugarren zutabe moduan. Eta hau izango litzateke A matrizen alderantzizko matrizia. Minus bat laurden kanpoan utzileke bidertzen edo nahi bada bider elementu bakoitza egin. Minus bat laurden bider matrizen elementu bakoitza. Honela be zuzena da eta horrela utziko du. Hau izan da dana, gero arte, agur.